Agur bero bat ezagunoi bizitzan bat egin eta alkarregaz bizi izan dugun guztiagatik eta baita Bilboko Gotzain laguntzailez izango dudan egiteko barrian ezagutuko dudazan guztiei be. Zelan sentitzen lazan? Egia esan nahiko arduratuta baina aldi berean konfiantzaz. Arduratuta lehenengo eta behin denbora gutxian aldaketa asko izan dalako nire bizitzan. Ego Amerikan 12 urte igaro ondoren 18 hilabete baino ez dira handik bueltatu nazanetik. Eta ezaguna egiten jatan arren, arlo erlijioso zein sozialean Ameriketakoagaz alderatuz, zerikusi handirik ez dauan egoerara bueltatu naz. Gero joan dan irailean batean, ardura barriak hartu nebazan bikario nagusilez. Eta orain, Gotzain ministerio hau, ez ustean harrapatzen nagoena. Honetarako prestatzea gatza dala usteot benetan be. Badinotxuet aldaketa asko barneratzeko. Jakin badakigu gure Elizaren egoera ez dala erreza. Erronka barriak, zailtasun garantzitsuak eta gure gurasoak bizi izan ziran gizarte aretatik guztiz desberdina den sasoian bizi gara. Baina arduratuta nagoen arren aldi berean konfiantza handiz nago. Konfiantza jainkoarengan abade egin osteko 34 urte honeetan, eroan nauan lekuetan, beti jarri deustazalako erronkak. Aurrera egiteko fedea, itxaropena eta sormen apur bat be emon izan deustaz. Konfiantza baita be, Elizan sekula ez gagozalako bakarrik. Gauzak elkartean egiten duguz. Askotariko eretzi eta sensibilitate ugarien erdian funtsezkoenean bat egitea. Jesusi atxikita egotea eta barri onaren edertasuna ospatzea bilatzen dugu. Badakiten nire alde otoitz egin dauan eta lagundu egin deustan lagun askok eta askok aurrerantzean be beste horren beste egingo dauana. Eskerrak emoten deutsedaz, batez be orain behar beharrezko izango dodazalako laguntza eta kontraste guztiak. Eta jakina, eskerrak emoten deutsedaz, saltza honetan sartu naben Frantzisko Aita Santuari eta Elizari nikan jarri daben konfiantzagatik. Indarra eta jakituria eskatzen deutsadaz, jainkoari bere konfiantzaren merezidun egiteagatik. Baita era askotara, maitasunan eta urkotasuna erakutse deustazan on Mario Izeta gure Gotzainari. Bezarkada bat guztioi Kristo Jesusengan. Bidean ikusiko dugu alkar.